Kaixo lagunak, eguerdion, gaur ere, bi esku etorriko zaizkit laguntzea, hauexek hain zuzen ere. Esperientzia handia dute sukaldaritzan, eta baita ere beste arlo batzuetan, adibidez, telebistan eta antzerkian. Ez alda horrela, bikote? Gaur gurekin Jaione Maria Eskurrenaren eskuak izango ditugu, bai, eta Jaione, zu osotasunean bai, ezta? Baita. Ongi etorri, zer moduz? Oso ongi. Dena ondo, placer bat zuen izatea, eta sukaldian ez dituzu galdeuko zen musibiltzean, elkarrekin errezeta ingo dugu, ezta? Hori da. Bueno, eta zure kontu guzti jakin, aldi berian. Bai. Danak ez, ala? Ez, denak ez, batzuk gordeko jut. Bueno, launak, saio beharra dator, eta errezeta paregabea. Bueno, lagunak, eta Jaione, zure esku horiek famatu bilakatzen nahi dira, ezta? Antza. Marillatun, haizea hor sare sozialetan topera, eta zer ez da goxoketa ikusgarria egiten naizean, Saiatzen naiz. Oin denan gustukoak dien. Bueno, danetik da honez, danentzako gustoa egongoa, ezta? Hori da. Bueno, eta ez dizu galdetu esan dizuten bezala sukaldian zemuz modatzezea, eta zen bestekin zatoz esku artean. Zertan zabiltzazken aldi hontan? Bueno, badakizu, telebista mundun, atzeko lanetan, erredaktore lanetan, eta bueno, asteburuak hipotekatuta Marillatunekin. Eta gero ume zaintzen, no? Baita. Zerrin da, baratzat eta nagin, ezta? Todoterreno. Bueno, lagunak, guantxe hasiko gea, ikusiko zue, ehundoko entxalada ingo deu, entsaladia antzeko bat, otarrainzekin, eta gero hemen ingo deu, opiltxo bat, lagungarri bezala jartzeko. Eta aldi berian, ondo pasa. Bueno, lagunak eta Jaione, garatuko izuet pausuz pausun, nundik noa ibiliko gean, entxalada bitiko garaen eta opiltxo hori. Hemen, entxalada ingo deu kapatxotan. Izangoa kapatxo bat, otarraizkak egosita, eta egeo hemen salsarro zantzeko bat ingo deu. Ingo deuna da, hemen, laranjean zukua, limoian birrindura, arrautzakin jarri, pipermin pixkat, ketxupa, ziapia, horrekin maionesa ingo deu, eta hori gero egosita den otarraizkak zurituko ditugu, pusketetanin eta horrekin nahaztuko deu. Entxaladia bat iteko, aproposa, baino kasu hontan ingo deuna da, hemen bulgurra egosiko deu, eta bulgurrai botako jau tipula moria pusketetanin da. Beste alde, ingo deuna da, mangua garbitu, limoian zuko pixka bota eta linatuta utzi. Eta beste alde, aguakate garbitu ere bai, lima bota, gatza pixka bota, eta txukun. Ordun dazkau, otarrezkan nazketa, bulgurrana, mangona eta aguakatena. Eta hori, arito baten, platertxo baten, kapatxotan jarriko deu, bukaeran otarrezkakin bukatuta, eta hori izangoa gaurko plateran oinarria. Eta laungarri, ingo deu opiltxo bat esan deun bezala. Opil berezia izangoa. Ingo deuna da, aguakate garbitu, gazta pusketetanin, hau nahiko biguna da eta segituan txikituko da, albaka osto dazkau, eta hemen da gau, olomalutak eta arrautza. Hau, hidratatzen jarriko deu elkarrekin, gero gainuntzeko osagaia botako izkilou, eta horrekin ingo deuna da, gero sartaian, opiltxo hori ondo dotea, gero ordu erditxo bat edo reposo bat eukitzia, ondo hidratatzeko histori guztik, ondo elkartzeko, eta gero hori, sartai baten, olio tanto batekin, ingo ditugu, ez dakit nola esplikau, krepak edo pancake antzeko txo batzuk, eta hori, jarriko ditugu gure entxaladian lagungarri albuan, eta baita ere ingo deuna hemen dazkau, kuian asillak, pipak, ingo dituguna da, salteatu, pixkat tostatu, eta plateran gainetik bota. Eta hau esan da, lanian jarriko gea. Ningotena da, azteko eta behin bulgurra egosten jarri, otarrainzkak ere egosten jarri, eta zu opiltxoakin hasiko zea, Jaionez, bazaizu ajola. Ongi da. Ez dizugu eskua bakarrik grabatuko guen, oso gotasunean grabatuko zaitugu, Bueno, gaurkoz osuan. Eske, Dabil, Jaione, Marijatun, ezta? Sare sozialetan, Marijatun, eta bertan, zure eskuk bakarrik ikustitugu, ezta? Asmoa hori zen. Ein baten pixkat anonimotasun hortan mantentzea,
baina gehiago esango izut. Asmo nagusina da, mandala baten modura barrura sartzea errezetan inongo dispersio gabe. Ona. Errezeta mordoa daude, eta batzutan gertatzea ez, ahotsa dela, neri gertatzen zait, ezagizuri gertatzen zaizun. Adibidez. Danetik gertatzen zaigu, danetik gertatzen zaigu. Bueno, eta nolatan okurritu zaitzaizun? Ez da kasu nahiko gauza egiteko eta esan zuen, venga, hau itea jarriko naiz. Amonazenak esate zidan, 14 tripot, zea, hau da. 14 tripot, bale. Bai, gustatzen zait saltxan ibiltzea eta gustatzen zait kozinatzea, eta erakustea kozinatzen. Orduan asmoa hori zen, ez? Erakustea eta barrura sartuz dispersio gabe zen. Eri gertatzen zait beste sukaldari batzuk ikusi eta esan, ai, bida zila dauken, ai, bida ez dakiz zer, ai, beida, orduan esaten duen ez dut nahi hori. Oso kritikazea, bai. Bestekin. Bestekin eta nere butokin. Eta zurekin mandik eta gehiago, eta? Bai, erregatik. Eta zezan behar nizun. Baina, bueno, gauza da gustatzia, baina nolatan ausartu zea, esatea, sare sozial bat ingo, jendiak ikusteko, eta jendiak ikasteko, eta zer da, zure etxeko bazkaiak aprobetxatzeko eta ja grabatu dituzu, edo hortatik ikatzea azte burutan. Ez, pausuz pausu. Ausartu, esango nizuke Marillatun proiektuk 2 urteko ernalketa bat izan dula. Jope. Orduan, ausartu, oain eman da pausua. Vale, ez da momentu bateko gauza izan alegitea, ez da? Ez, sakon hausnartuta, sakon beidatuta, iaz izan un esperientzi batek ere eman dit oinarri handi bat. Asteburutan kozinatzen deun horrek astezko taperrak betetzeko balio dun, ein baten, senarra eta biontzat. Bai, segun eta zerriten den, ez da izure etxen berdine pasatzen den. Bai. Azkenen bosgea etxen eta gustuk, bide erreztak izen bat, bakoitzak ditun gustuk eta hori asetzea ez da erresa. Baina baino gehiago prestatu bidar izaten dezutan batea jateko? Bai, zure etxen ezala. Netxen bat, egotea, gu asko ginean bai, eta gu gola ikasi dugu bentsa, ni bosgarren eta gure etxen bakoitzak zozen nahiko basun eharra trizkantza. Eta gure etxen zeo mai gainean, eta hoxe gan behartzan. Eta goze geldite zanan, doble jogur. Bueno, beira, formula hori apuntatu ingoet. Bai. Eta gure etxean beti esatezan, gu beti esatezan, arroza, o entxalada, o ez dakize. Eta aita beti esatezun, amak, norbaiten nahi du arrautza prejitu bat. Osa, esan, goze gelditzen bazinan, igual horrengo platera ez bazen un fundamento, beti, arrautza prejitu norbaiten nahi du, eta gero jogurra. Eta arrautza eta jogurrakin, hola, zigea. Ez gau zaundilakin, baina etorri gea, helduakin gea, behintzat. Komodin perfektua. Komodin perfektua. Nahita esatezun, ikustezun, pasatzen hola, jogurran kamionat, azetu, oini patuet, oso ikan. Akzio erdazket. Amate zituen jogurrak, 40 etxea. Serio? 40. Imaginatu, 8 nahi, batek 3 jan, bestiak 2, bestiak 4, 2 egunian ben jogurrak erosten. Horrek esan nahi du, edo ozkaiu doblea zenutela, edo aurrendarik zatela estatu batuetako onako ozkaiu onduik ezaten, ez? Baita ere. Bueno, galdera txiki bat, gazta erantziko diot, eskuekin papurtuta edo nola nahi dezu? Bai, eta gero sardezkakin nik uste ez dela nahiko xamurra da, eta hori sardezkakin oso. Xamurregi esango nuke, beraz txukun ningo ditu gotzek. Txukun bota, eta hori da, gero ere aguakate bota bihar dezu, eta albaka ostok. Igual dana ez, laurden batekin nahiko izango dugu. Txikituta, ez da, labanakin? Bai, txikituta, hori bai. Bale, Ondo, bueno, eta hasi zinean, guain dela zenbat hasi zea hau egiten? Orain dela 4 bat hilabete ekaina, esango nizuk, ekaina 6 jaio zen Marillatun. Vale, ekainak 6, osea, jaio berri da, labetik atea berria, ez da? Bataiatu berri. Bataiatu berri. Eta, geho, Instagramen eta TikToken. Bueno, TikTokekoa alabak esan zidan ez diot kasu handirik iten. Eta bereizgarri gisa esango nizuke oso argi nun Instagrameko euskara utzen izango zela. Ez nintzela pasako erderara. Neri hori garrantzitsu iduritzen zait, eta bide hontan ere euskarari garrantzi hori ematea eta erakusleio hori izatea edo ematea, ezta? TikToken ja, alperra edo ez dakit, ematen ditolako pereza bat, ze azken finen berriz idatzi barrezu, musika ezberdine da, eta hor ja hashtagak jartzitut eta kito esatet, listo, nahi du nahin zala honeke. Eta nundok aso harrakastak jo? Nik esango nizuke momentuz behintzat Instagramen. Eta esate izut, ez nahi sare sozial zalea. Innun, onako community manager ikastaro bat, ez nuen bukatu, nazkatu nintzelako. Pentsa, sasi influencerra. Bueno, eta ze motatako
errezeta topatuko ditugu zure zaretan? Ea, gustatzen zait lantzea, bai. Ez oze bere xia ematea puntu batekin, baino egie da txeko sukalderako eman behar dien aukerak, diela sotillagoak, ez? Gehiagiliatu gabe alegia, ez da? Orduan, bietatik, erdi zerdi, esango genuke, ez? 50 adibidez esaterako, ezagutzen duzu Loren Herrero sukaldaria? Bai, ezagutzen dut. Ni bere pupilloi naiz, aspalditxo hontan. Jendiai kontatu, jendiai jakiteko nola da. Loren Herrero Zebankeko irakasleetako bada, eta hortaz gain abokadosen kolaboratzaile bezala ere aritzen da, ekainalde hortan ere elapainau gisa bataiatu zuten, orduan oso apainatu da gizona, eta sukaldari ona. Orduan berarekin ikasitako gauzak iduritzen zaizkit oso politak badibidez, tonteri badirudi, baina leka batzuk egosi, lekak apartatu, leka horren hori murrizten utzi, denbora, murrizketa ona ino iritsi denean, almidoi pixkat erantzi, eta hor daukezu, zapore guzti hori konzentratuta. Apila txiki goxo bat. Lekatxoa jarri, beste onako krema edo saltxa hori puntutan, edo pixkat ongi apainduta, ez da ezer, baino bada. Hola. Zenbat irabazten duen gaina errezetak eta zukuak eta ondo murrizteitu gunean, bere puntua ematen diogunean, almidoi hori ez diogunean botatzen bota berdiuna, baino lehenuo, zertikan azkenian igual murriztu zaigo, eta botengo jota almidoi, baina benetan ondo murriztu da dian ordun lo ditu beharreo historia. Bestela, azkenian urtuak gelditzen zaizkigu, eta sabore kontzentratu horiek, ulamentu azkal, eta egia esan guzuk aldian, beti india gauza horiek, hau jatea ingo dugu, otarraizkak egosita azkau, guke zukaldean beti ondia, bai fonduak, bai saltzak, bai gixauak, reduzitzen. Baina orduak, ez da? Eta gero fondo horiekin, saltxak itituzu, eta hor da eskazu zapore danak kontzentratuta. Guztizados. Ez alda, eta gaur egun, jendia baiten deu, zukaldari azkarra, momentuko asko, baina pixkak alduin da, ez da? Gauza horiekola. Kontuz, eta etxetik aparte, zukaldarien mundun esango nizuke gaur egun, esaten den preparado, edo aurrez prestatutako gauze asko ere badaudela, ez? Hautzen. Dudik gabe, baina ez dakala punamento hori, ez da? Bueno. Esango nizuke, nik hori ere badao merkatun. Ni hori gaztuetan gertatzei, etxene igual iten dugu arroza bat, no seke, eta saldau botako jo inda etortzea eta errez, joet pixkat gehiago potxatu barazkik dazkauna sarta janda, eta ez bakau etxene indako salda, apurotik atea iteue, baina ez dia oiturakin beti horiek erabili bihar, ez da? Bakizu nun erabiltzen den salda horietako asko? Udan paella lehiaketan. Udan paella lehiaketan, eta elurreta jun, da salda eskatzen zu, eta horietako potontzik ematen zu, ez da? Eskiatzen hori gertatzea, salda bero goxo bat hartuko ediztezea, eta potontzik berotu, eta ondo sartzea. Baina ez da etxen indago. Eta bere da nahi berotu. Bere da nahi berotu iteizu, baina goiara bat emango izut. Mesedez. Tori. Bueno, eta esan duzu, hasi berri zehala, zenbat bierri hotzituzu errezetak, edo ze frekuentzikin ibiltzezea hor gauzak igotzen? Hasieran, badakizu feed esaten dena, ez? Zure kanalan edo perfilan sartu, eta horra agertzen zaizkizu zukilotakoak. Eskasi duritzen zitzaidan hor bat edo bi bakarrik izate, eta hasieran egunero hasi nintzen, eta oain astean 2-3. Gutxi gora bera, asteburuetan saiatzen naiz 4 errezetak grabatzen, eta, gero horiek erabiltzen. Zen berezitasun topatuko ditugu zure errezetetan? Zer jutezeak gehiago ez dakit, entxalada bila, arrai bila, gixau bila, plater kombinatu azeite zuzea? Zuk ere esperientziz jakingo ezu arraiak eta entxaladek edo zerealek joku gehiago ematen dutela agian aragiak baino. Ze aragia errezeta landu bati nahi baldin badezu, jai inbardezu edo iriki, ezurgabetu. Ez da bularki bat edo bular bat paparra barkatu. Horrela pla egin edo plantxan egin hori netzako ez da errezeta. Hori da, vuelta eta vuelta, eta zuk gixatu, goxatu, gauzak emateizkiozu, martxa emateizkiozu orduan. Hori da. Orduan, gehiago tiratzen dut zerealetatik, entsaladetatik edo arraitik. Barazkiak ere, joko hundi ematen du,
Eta bideoek ze berezitasun daka, ze topatuko dugu bideotxo bat ikusten badeu zure eskutxukin orlanian. Lehenengo eta behin esan bezala, mandala baten munduan, batzaki badakizu zer den mandala, ez? Marrazketan edo margotzen zazenen pazientzira bultzatzen zaitu. Bueno, horren gisa, piano doinu bat edo biolin doinu batekin mantxo, bueno, hori. Igual batzuei aspergarri irudituko zaie, baina, bueno, ni bezalako erromantikoak ez, Ona. Eta bakizu ze jende mota jarraitezun, helduak daude atzetikan, gaztetxok daude, edo ze motatako perfila da jarraitezuna? Hombre, gaztetxoak, nere seme alaben ingurukoak, badakizu ez, jarraitzen zaituztutela, baino ez. Egin baten esango nuke nere adintxukoak inguru horretan. Eta gero badakizu azken finen Instagramek badula hor ikusteko, ez? Zeinek ikusten zaitun jarraitzaiek ez jarraitzaile. Ez jarraitzaien arten ez dakit. Ez dut behidatzen, ze bada ansiedadea sortzen duen gauza bat. Baitare, arrazoi dezu. Goxatu eta jarraitu dezala nahi dunak eta ez duanek bai, ez da? Hori kudeatzen ari naiz, antsietate sortzen duen antsietate hori. Ba, eskegi jasan, Gauza horiek bain berdia, baina bai, hartzen dezunean lan bezala, orduan, ez dakit, inbehar da goxatzeko. Eta gero, ateatzen bada aurrea eta lan ematen baizu, ondo. Baina, askotan ez da, igual nahi deu, nik esatet gaztetxon gatik eta jende gatik, ez da hor buru belarri nahi du horti bizi, hortik inda. Ni usten dut flow gehiago behar dela, goxatu inbehar da zu bezala, goxatzen aizea horiten, eta gero, etortzen bada etorritea eta ez bada etortzen, jarritu goxatzen. Baina, ibasea, hortik bizina janda askotan, Baina ez da nire kasue, egi esango izut, nostalgia det, txorienetik nostalgia det, hau, eta, bueno, basan dut, bida hemendik. Ondo, hori, jarraitu goxatzen. Ez da asmoa hortik. Hombre, a ber, ez da asmoa, baina ateatzen bada atea itea, baina ez bada ateatzen, ez horre hon, ez dakit, gaur bi jarraitzaile bakarrik jarraitu, bi arretziek itzet, gaur bi juntzaizkit, eta zu esatezun, azkenien estresa sortzeizu horrek, ez da? Estresa da gehiago, errezeta honek ez du funtzionatu, ez da gustatuko, nundi jo behar dut, ze ez dakizuri gertatzen zaizun, errezetak diseinatzeakoan, ditezu, esan, hogei, zerrendatuta, hau hain, urrengoan hau, eta esan, honek ez du funtzionatu benga, hau tatxatu bestea, eta guain zer. Eta ez dakizu zergatik askotan, da gero beste baten zoze berdina jartezu kutreo eta tontuan egiten, da kiston arrakazta. Esango nuke. Nondik ez du erdioteko nahi. Eta gero beste atitezu tontuan egiten iguala, eta ez da arrakazta ikan dezetezu, mekatxiz, guain tonto plantakin gatu nauke. Beida, iaz, erredakzio baten neon, Bizkaiko erredakzio batean, ekoiztetxe batean, eta, han lantaldea oso gaztea zen, 20 gutxi. Eta, hola Instagrameko errezetak ikusten zen, tomate xerra, bokeroi bat, eta ez da batxuri bizka. Ze errezeta, hori ez da errezeta bat esaten nian. Hori ez da errezeta bat, ez da errezeta bat. Hori da itxasontzian iteko montadito bat edo, Hoi eta hor du esatezu, zer da errezeta bat gaur egun? Bueno, bai, hainbeste daude eta hainbeste erakuak eta hain desberdinak dira danak, netzako ez da errezeta hori. Azkenian. Baina, inspirazio iturri omen da. Bueno, Jaione, eta lagunak, hemen txaigea, otarrainzkak egozitugu. Opila iteko, hoi martxan dakau. Hemen hau, norbaite jateko. Azala, kenduta, ezurra ondo miazkatzeko. Eta bestalde ingo deuna da, erreportai bat ikustea, jungo gea. Txaski jungo gea, 1/4 de kiloa. Ikusiko zo, aurreko partian ebai, junginen area eta asko ikasi gendun, eta gaur, zerealekin gaudenez, zerealei buruz itzengo du, Guazen bertara. Amaia, guazen ikastea. Kaixo berriz, Joseba, ni Amaia naiz, eta hemen gaude berriro Gasteizen 1/4 de kilo dendan. Gaur zerealei buruz hitz egingo dizuet. Bueno, prestatu dizuet bodegautxo bat zereal ezberdinekin, eta batzuei buruz hitz egingo dizuet. Orokorrean zerealak eta zerealekin egindako produktuak, karbohidrato konplexuak, digerigarriak eta ez digerigarriak dituzte. Orduan, almidoia eta fibra dute. Koipeak badituzte ere, bereziki gantz asegabeak eta gantz azido esentzialak. B taldeko vitaminak ere badituzte, E-vitamina ere, eta mineralak badituzte ere, baina bereziki mineralak azalean daudenez, zereal osoetan edo integraletan aurkitu ditzakegu. Zein zereal aukeratzeko,
gauza batzuk kontuan hartu behar ditugu. Badaude zereal osoak eta zereal zurituak. Ez dira batak besteak baino beagoak. Integralen kasuan, barneko germena eta salbadoa edo azala mantentzen dugu, eta zurituta daudenean hori kendu egin dugu. Orduan, gero eta zurituagoa, orduan eta balio nutrizional basuagoa eukiko du. Baina, zurituak direnak, errazago sukaldatuko ditugu, eta digeritzeko energia basuagoa beharko dugu. Baina kontuz, integralak aukeratzen badituzue, kontuan hartu behar duzue, azalean, ekoizpen prozesuan erabiltzen diren kimikoak, fertilizanteak eta horiek danak hor egongo direla. Orduan nahiagoet ekologikoak izatea edo oso ondo garbitzea. Gero, badaude zerealak glutenarekin eta beste batzuk glutenik gabekoak. Garitik datozenak normalean glutena daukate. Garitik datozenak adibidez bulgurra dugu, gari pasta bat delako, eta kuskusa, gari semola delako. Eta gari ezberdinak ere glutena aukiko dute. Beste guztiak oloa, linoa, arroza eta horrela, normalki, naturalki, glutenik gabekoak dira. Azaldu nahi dizuet, nola prestatu behar ditugun zerealak sukaldatu baino lehen. Zereal guztiak orokorrean oso gogorrak dira. Eta sukaldatu baino lehen eta digestioa hobeto egiteko prestakuntza bat behar dute. Beharko ditugu ura eta ingurumen azido bat. Adibidez, gaur gure oloa prestatzeko ura eta gasura ekarri dizuet. Jogur on batetik aterata. Hau dana gure oloarekin nahastuko dugu eta ordu batzuk gutxienez 4 ordu utziko dugu. Hau izango zen predigestio baten modukoa. Orduan, orain bai, bi errezeta hauek erakutsiko dizkizuet. Kinoa entsalada prestatzeko, lehen esan dizuedan moduan prestatuko dugu kinoa, eta ur hori deskartatuta, botata, berriro egosiko dugu ur berriarekin, 20 minutu. Osten utzi, eta nahi dituzun fruituak eta barazkiak erabili ditzakezu. Kasu honetan, kinoa mixa edo nahasketa erabili dut. Ze 3 tipo ezberdin aukeratu ditut, txuria, gorria eta beltza. Nahasketa honekin tekstura ezberdina lortuko ditugu, ze adibidez kinoa beltza gogorragoa da. Eta beste errezeta hau prestatzeko, behar duzuna da trigo sarrazenoa edo arto beltza, ura, dena nahaztuta, txikituta prozesadorean, kurkumarekin, kominoarekin, eta nahi dituzun espeziekin, eta gero sartaginean krepa moduan egin. Eta barruan, nik txile eta barazki ezberdinak sartu dizkiot, baina gozoa izan daiteke ere. Eta hemen dendan, gaur egun, gero eta olo gehiago saltzen dugu, kinoa gero eta gehiago erabiltzen dute, eta, pixkanaka beste zereal batzuk, igual beste herrialde batzuetan erabiltzen direnak, gero eta gehiago erabiltzen ditugu hemen, eta orduan gure dieta gero eta zabalagoa da. Eta kuriositate moduan, linoa erakutsi nahi dizuet, ze oso aproposa da glutenik gabeko errezetetan, ze glutenak egiten duen funtzioa, aglutinante moduan, honek egin dezake ere. Eta browniak, krepak eta abar prestatu ditzakegu zereal honekin. Bueno, Joseba, espero de zerealei buruz zer ikasi izana. Hemen zu ezain geratzen naiz 1/4 de kilon, eta eskerrik asko. Agur! Hau, Pamaia, ze gogokin esplikatzezun, zen badakizun, eta zenbat ikaste deun zurekin beti. Egia esan, ze garrantzitsua den, ezta? Ze askotan, ez bai aditu bateko lako gozak esplikatzen, lenteja dia, eta bulgurra da, eta baino azkenian jakin berdeu bakoitza zelakan da, zea portatzigun, ezta? Hori da, eta gainera hor Gasteiz, Araba inguru horretan, gaina, zorionekoak diez, guain espelta, urte batzutatik espelta bertan ekoizten da.
garai bateko gure gari, esan liteke. Osea, lehenoko gari zarrak eta errekuperatzen nahi dira. Eta gero gainare bai, bueno, bertako gariten, da gero eta landa gehiago daude ekologikone bai, da ematen duen bulta, ematen nahi zaiola pizkat historia, ez da? Bai, oida. Falta zaio asko, baino eman behar zaio... Baino kontzientziazioa badao. Bai, badao. Baino bai hori gertatzen zela, adibidez, ogiteko, hemen esate zuen leheno Arabalden da ite zuen baba txiki guztia, eta hilarrak eta histori guztik, baino dana animalitako ite zala. Eta garillare bai asko. Eta guain geota gehiago iten nahi dela, konsumo... Bai, giza kontsumorako, bai. Bueno, alata guztize, baba txiki bilatzeko, nik gaur egun pentsutekin bilatzen. Bai, ala da. Bai, eske pentsutako iten duen, baba txiki guztia. Bueno, hemen, opiltxo egiteko, gelditzen zaiguna da, oso ondo, hemen aizeaia albaka ostok botatzen, eta horrekin nahiko izango deu. Oso ondo. Hemen, bestalde, indeuna da, bulgurra atea, iragazten dakau, eta horrei tipula moria botako jo, honei lima, honei ere, eta gero ma honei zenbregu. Hau, tostatzen jarriko. Bai. Zu basuan, bale. Eta gigo piltxua prestatuko ditu. Bale. Oin da gero, hemen jarri zut otarrainskak. Zuritzeko. Zuritu, pena da, egozitako otarrainskak zuritu eta ez jaten ibiltzia, baina, bueno, bat jan nahi bazu, jan lasai, bale? Bale. Bueno, eta, jarraituko dugu Mari Jatunekin, ezta? Bale. Kontatu, Mari Jatunen ebai, hau, bakarrikan zaude guztian artean, nola grabatzen dezu, nola montaiak egiten dezu, nola egiten dezu kudeak eta guztia? Bai, autogestioa da dena. Autogestio... Langa, azkenian, ez da? Bueno, nolako bideotxok emateu, bideotxoak grabatuko eta listo. Baina lan asko dago, atzetikan, nola, zenbat, montaia, musika... Zu badakizu. Ni badaki, baina nik, zorion ezek jasan, nik zukaldatzea tokatzen zaita... Lantaldea handia daka, oseatik bestela, ezingo nun obradoren ibili, geho hemen ibili, geho arrantza jun, dana imate jot eta... Surfeatu, umen zaintzen ibili, eta egia esan, lantaldekin, baino, holako sare sozialak aztezatenien normalian zuek hasi eta bukaeran jotana zuek kudeatzen dezu, bai, nire kasu bintzat, azken finen aurretiko lanak die, diseinatu, erosketain. Hau listo dakau, geho pitxuak iteko. Txoine, pixka maniatika nahi ze hau azalak botatzeko? Azala botatzeko, noski. Beitu, hemen dakau zorrotxo bat. Bai, egia. Nazu zorron bertan botatzen jun, edo bestela hemen boltxo bat emango izut, eta beitu, ingozuna da, hemen gorputxak garbituta, eta hemen gainontzekoa. Bale? Oso ondo. Bale, autogestioaz esaten nahi ginen, hori, errezeta diseinatu, erosketak egin, misen plaza prestatu, gero estetikari garrantzi handi ematen diot orduan, egunero edo bideo bakoitzan, grabaketa bakoitzan atretzoa ezberdina da. Saiatzen naiz euskal kutsu bat ematen izan, lauburuzko mantelarekin, eguzkilore bat, dena delakoa. Eta grabatu, iaz ibili nintzen telebista saio batean, eta izan nintzen doble de manos. Horrek lagundu izu orduan aurrea itezen, que piense ver las manos. Lan surrealista guztiz. Bai, sukaldari baten, hori, eskuen doblea, edo bikoizketa hori nun. Eta horrik hasi nun oso denbora mugatu egen nun, ordu erdin errezeta osoa grabatu behar izaten zen, orduan aurretik eraman zeo zer prestatuta, platera osoa, orduan ikasi nuna zen, erditik hasi atzera joan, gero bukaerakoa, gero erditik berriz ikasi nun... Bai, etxea juten, jun bihar dan bezala etxean iteko garaian horregia? Ez. Eta truk, zatikan? Demora mugatu hartan, hola kudeatu behar izan nun, ez zitzaidan besterik tokatu, eta nire buruz, nire kabuz, esan non bida, hau izango da formularik onena, ordu erdi hontan, hau dena burutzeko. Eta funtzionatu zuen, eta dena iten nun buruz, inungo errezeta begiratu gabe, bai. Eta hori mendu zidan, edo albidetu zidan, hobeto esan da, kontrol hori hartzea. Eta hain Mari Jatunekin, berdin. Berdin zait, hasi erditik, nundik hasi, 3 laurdenetik atzera aurrera. Eta orduan errezeta bat iteko garaian, osagaiak errezeta bateako baino gehiago behar dituzu? Bai, noski. Bai, hori beti. Beti, aurrez prestatuta, edo ez gainekoan eternoa izango litzateke gauza edo grabaketa bat. Eta hori zergatik egiten dezuela, gero igual urrengo pausuan hobeto ikusteko aurreko pausua, edo zergatik egiten dezu hori, zehazki? Bueno, adibidez, gaietak, nik aurretik prestatuta dauzkat, labetik aterata, ez?
Ja, prest, daukat beste ore bat, hozkailuan, badakizu, egonkortzeko edo trinkotzeko. Ba, hasiko naiz, txurro hori edo, honako zea hori ateratzen, eta mozten, gero aterako dela bekoa, eta hor ja irabazi ditut minutu asko. Osa, nahi zu grabaketa zuzenianin. Azkar. Azkar. Zuzenianin, eta ez, nitxoen, gero bi ordu itxoen labetik ateatzia, gero itxoen, bai. Neretzako imposiblea da hori, azken finean, bueno, badakizu, tripodea dela, ez dakiz zer dela, planoa pasa zait. Osa, kuidatzen dezu pixkat, programa bat izango baliz bezala, eta tita batian, da profesionalki ikasi ezun bezala iten, hori da, orduan, hori. Bai, eta gustora azkenen zate dira. Haure indegua? Ona. Bueno, eta zenek emateizu hor biztazu esatezura, venga, hau aurrea, zuk baldakazu norbait. Familiri, o norbait, esatezura behitu hau, eta berzen musak gehiatu zain, o zuk kusten dezu txukun daola eta aurrea, ez da? Ez, are gehiago esango nizuke. Asteburu baten 4 grabaketain eta agian 2 zakarrontzen gelditzen die esan ez, hau igual ez da oso txukun gelditu. Benetan? Bai, zakarrontzia beteta oket. Baina zakarrontzia beteta kasu, eta gero jutezea zakarrontzira errekuperatzea batetan zerbait? Ez. Igual egun hortan ez dizu motibatu, baina igual etzen nahi gaizki? Momentuz ez, agian hemendik urte batera ingo etolako bilduma bat, en plan... Oporretan nijoa, eta behar ditut lau, eta venga, hortik harrapatuko ditut. Zakarrontziko oso gaizki galditzen da, zakit. Zakarrontzia digitala da, ez da zakarrontzia botatzea eta gero zakarrontzia jasotzen da errezeta. Zango dudeu, karpeta. Karpeta, ondi da. Hori da, bueno, gutxi gora bera hori. Zango nizuke, badela, politxe, lanadula, eta hori. Bueno, eta orduan, lehen hori bai aipatu ezula, zigorrekin indako ibilbidea... Zigor handila. Zigor handila. Faltan botatzen dezu, telebista horren da zukaldatzen ibiltzia. Kozinatzen eta divulgazioa. Asko gustatzen zait komunikatzaile izatea. Eta Marilatunek ere agian horregatik dauke honako bitakora kuadernoa. Motz idatzi behar da, karaktere gutxi sartu daitezkelako, baina bueno, nire ekarpena hortik iten dut. Eta zigorre, bai, faltan botatzen dut asko. Egia, ez dut zurrik izango. Txigor, bezarka dondi bat emendikan, Ta dire bai. Gora txoriene. Ona. Eta, jaione, esatezu telebista saiotan da atzekaldeko lanak eta egiten jarraitzen dezula, nun zabiltza guantxe? Bueno, egon naiz, 2 bazueken. Vale. Eta, bueno, badakizu, iraia normalen mantxo hasten da, ea, ETV, mesedez. Abixatu. Piskat fikziorako eta produkzio gehiago. Osa, nahiko zenun fikzioan eta hola ibilire bai? Ibili izan zea ez da? Bai. Ze gauza indituzu fikzioan? Ea, nire kurrikuluma ez da oso handie, baina, bueno, bai antzerkia, bikoizketa. Iaz gaina behitu, honako bikote bionikoako avatarraren ahotsa izan nintzen. Ona. Eta hori, eta gero korto batzuk, antzerkia, eta horrela. 14 tripot. Gelditu gabe, alegia. Gelditu gabe. Ona. Bueno, launak, hemen txegea, ikusi zue. Berriro, desente lan aurreatu deu, behitu hemen, jaionese askarta ondo ditun lanak, bale? Horrei gero, maionesa inbiar deu eta alkartu inbiar deu, ingo deu puxetetan, geho puxetetan ingo deu, hemen hau erea xigortzen nahi dia, geho piltxoak ingo ditugu, maionesa ingo deu horrekin, eta montaia egiten hasiko gea. Baina bitartean, honekin jungo gea, ikusiko zue, nutrizio zentru bada, eta beti ikasten gaude. Oazen bertara, guantxe gaude hueltan. Kaixo Joseba, gaurkoan Durangoko honekin zenturutik gatoz, zueri gomendiotxo bat ematera. Gaurkoan, etxetik kanpo jaten dugunerako gomendio ezberdinak emango dizkizuegu. Askotan aizialdia etxetik kanpo jatearekin lotzen dugu, eta, bueno, urte sasoi batzuetan plan hauek protagonismo handiago aukitzen dago, ez? Orduan, jente askorentzat zalantza izaten da, ia ze aukera osasungarri edo zela elikatu gaitezken ondo etxetik kanpo gauzen momentu horietan.
Askotan, lehenengo alternatiba etxetik kanpo jan behar dugunean eta etxetik eraman behar dugunean zerbait, ohitura handi eduki dugu otartekoa eramateko. Eta aukera bat izan daiteke, baina bere konposaketa pixkatxo bat hobetu nahi badugu, eginen duguna da adibidez erabili barazki ogiak, adibidez gu badaukagu errezta bat, brokoli ogi batena, eta hor dentsidadea edo balio nutrizionala hobetzen dugu ogian. Beste bat izan daiteke gruap eta edo horrelako tortita bezalakoak erabiltzea azkenean, aporte energetiko bajutxo hau bat eukiko dagoelako, eta gero garrantzitsua izango da bai, ogi artean zer sartzen dugun. Ze horbe alternatiba ezberdina dauzkagu, adibidez, erabili alditugu pate vegetalak, edo erabili aldugu bebai kalitatezko haragi iturri ezberdinak, edo atunarekin, edo barazkiak ere sartu aldugu, vegetal moduko bokatak eginaz. Eta gero garrantzitsua iruditzen zaigu bebai, azaltzea otarteko ez gain, daudela beste alternatiba batzuk etxetik kanpo eraman alditugunak eta performatuan. Adibidez, eraman alditugu ensalada ezberdinak, humus eta senario makillak aukera egoki bat izan daitezke etxetik kanpo pikotatzeko, guakamoleak ere, baita frutu lehorrak, fruta eramatea be alternatiba bat da, beraz, uste dugu otartekoaz gain be aukera pila bat euki aldiala. Eta gero bebai komentatzea hau, askotan etxetik kanpo egiten dugun planetan lekaleak astu egite xakula, baina alternatiba oso bat dira, ze adibidez, kontserbak erabilita ensaladak modu oso bizkor baten prestatu geke, eta aukera egoki bat da etxetik kanpo lekaleak kontsumitu alizateko. Eta jatetxe baten jaten dugunean ze aukera dauzkagu. Esan moduan gure ustez oso garrantzitsua lehenengo eta behin baloratzea zer den zuretzat momentu horretan jatetxe baten jatea. Hau da, momentu puntual bat bada, uste dugu garrantzitsua dela momentuan nahi dozun horri leku bat egitea. Egia da, tokatzen mazatzu, ia egunerokoan jatetxe batean jatea, edo maiztasun oso handi batekin, eta nahi badozu jakin zelan egin alternatiba osasungarriak, hor beti jartzen dugun aukera da, normalean lehenengo plater modura beti egoten dela aukera ensalada edo barazki batzuk aukeratzeko, eta hori izango da beti be aukera egokiena, eta gero bigarren plater modura bai aukeratu aldugu lehenengoan eskaintzen dira, igual, lekale edo cereal plater principalak, edota bigarren plater moduan askotan eskaintzen dian aragi edo arrain gihartxua, saltzakin beharrean, hobeto labean edo plantxan kozinatutakoak, baina esan moduan hori beti be kontutan hartuta zein dan zure nahia momentu horretan, ze uste dugu oso garrantzitsua dela horri leku bat egitea. Eta gero, postreari dagokionez, horbe aukera pila bat eukitzen dugu. Normalean fruta, ia gehienetan be eskaintzen dago, jogur naturalak be eskaintzen dira, eta gero beti egoten dira gozo errezetak. Orduan, hemen be, uste dugu garrantzitsua dela, bakoitzarentzat zer suposatzen dauen gauza bakoitzak. Hau da, oso gozo zalea bazara eta etxetik kanpo noizamen jaten badozu, aukeratu gehien gustatzen zatzun postre hori. Egunero jaten badozu eta nahiago badozu beti ez aukeratzea, saiatu gehiago fruta edota jogur natural batera joten. Edo zuretzat oso garrantzitsua bada eta postrea sartzeak, nahi dozun postre hori aukeratu alizateak, lehenengo eta bigarren platerretan aukera osasungarriak egitera bultzatzen badutzu, hori aukera egokia da. Orduan ikusten duzuen moduan, garrantzitsua da pertsonalizatzea eta ikustea zeintzuk dian zure beharrak, baina ezagutza benetan aukerak egon badaudela, baina gero egokitu egin behar dugula. Eta gero oporretan askotan, oporretako hotelak eta horrelakoak hartzen dugunean beraiekin batera bufetak etortzen dira, ez? Eta zer gertatzen da bufetetan? Bertan estimulu pila badakula, eta askotan oso zaila egite xakula gure goze eta zetasun sentsazioekin konektatzea. Kontutan hartuta igual, astebete pasatuko dugula bertan, egokia izan leke aztertzea lehenengo eta behin zer aukera dauden bufet horretan, bai? Eta gero hortik saiatzea pixkatxoa konektatzen zer dan benetan jan nahi dozuna. Ze normalean beti egoten da aukera jatetxeko aukeretan bezala lehenengo plater modura barazki batzuk kontsumitu edo aragi gihartxoago batzuk be jateko. Jarri platerretan jango dugun hori, eta ziratik visualizatzea. Zeia behin ikusten badugu, zer dan jango duguna errezagoa izango da. Zegoaten bagara pixkatxo bat hemendik, pixkatxo bat handik, pixkatxo bat bestetik, asko zerrezagoa izango da nahi baino kopuru handiagoa jatea eta goze sentsazio eta zetasun sentsazioekin gehiago deskonektatzea. Eta gero be kontutan hartzea igual egun gehiago dauzela hau da. Gaur aukeratuko dut hau, biharko gunean hau, hurrengoan hau. Gogoratu, etxetik kanpo jaten dugunerako alternatibak edo aukerak badauzkagula, baina garrantzitsuena izango dela gure nahi eta beharrekin konektatzea. Eta hau izan da guztia honekin zentrotik. Hurrengora arte, gero arte!
Haupa Andrea eta haupa Olko oiek. Egia esan, hori da, oporretan gaude dalako ez gea pasatu behar, ezta? Beti esaten, ondo pasa, baino ez pasa. Pixka pasa, 100 bat, baino ez 100, ezta? Teoria praktikan jarri. Teoria praktikan jarri, teoria oso ondo dakigu, baina gero praktikan liatu itegean, bekatxila, man. Ba, mila esker, Andrea, eta jende guztiak, kasoin, aldan neurrin behintzat, alde zuen dana. Bueno, bezarka hondi bat eta jarraitu horrela. Gurean jarraituko dugu, hemen txe behitu. Aidan egiten da, justo azkenengo geruza, jarri behar gendula otarrainzkekin, eta ingo deuna da, behitu, boltzo txiki hau bakarrik gelditzen zaitemen, a ber, eta bestia hundilla. Bueno, hemen txe ingo dugu, bale? Bale. Beste danak okupatuta askateta. Hemen jarriko dugu eta gero botako dugu maionesa berezi hau ingo deuna, gero ja salsa rosa bilakatuko deuna. Bueno, salsa rosa iteko pizka salsa perriz da hor beste. Ingo dugu salsa ketchup eta siapiakin, ezta? Nik salsa rosari whisky botatzen. Whisky pixkat, guk botatzen dugu salsa inglesa eta gero igual koña pixkat, edo bueno, etxian dakasuna irikita hortrek, bixipox pixka bota bai. Bueno, nik jungo naizena da, opiltxuak iten, eta gero hemen ingo deu montaia, eta hori dijoa azkenengo geruza, osea, kebago atxerrek itxarraka. Bueno, eta Jaione, sukaldaritza. Beti izan da zure oinarriteko bat, txiki-txikitatik anindezu, bazenekin sukaldari bilakatuko zinala? Ez nekin. Ez nekin, baina bai, sukalden sartuta, bai, neratxe rantxero atzen. Bakizu zer den rantxero? Bueno, Ameriketako rantxero horietakoak. Hoi da, gutxi gora bera, azken finen... Hemengo baserritarra da hango rantxero bat? Ez. Rantxero die onako sukaldari hauek, irureun edo hainbatentzak prestatzen zutenak. Herri bazkaiak dituna hemen, herri bazkaiak. Bueno, garai hartan zen soldaduzkan edo hemendik Fraintziara edo lanera joaten zirenak, ez? Bueno, hori da rantxero bat. Vale. Eta hori, kozinatzea asko gustatzen zitzaien, eta asteburutan beti bere eskuinalden jartzen nintzen, eta berakin. Eta hortik hasita, bueno, gero lanean 16 urterekin hasi, eta pintxe bezala sartu nintzen, eta 12 urte zaritu naiz. Sukalden, bai, osteleritzako sukalden. Orduntzuk badakizu hori ere zer den. Menu bat ateratzeko presioa. Bai. Eta ez da berdina sukaldatzia etxian edo lantoki baten sukaldatzia, une oro, eta errez eta berrik, eta menua aldatu, eta beti hor, guantxa izan bezala, ez da? Marillatunekin, baino egunero. Eta ez da berdin, bostizarretako jatetxe bat, ez naizela iniz izan, hor lanean, edo menutako jatetxe bat, ez da, menutan zaude menu bat ematen, edo kozinatzen, bapaten bokadillo basartzen zaizu. Klik, mozten da. Arrazoi. Eta, adibidez hori eta gero, ikasketakin dituzu sukaldaritzan munduan? Zan dizu zebanken eta bai biliziala, ez da? Ez detin, zuek daukezuen ikasketa luze hori. Bai, zatean grado medio bat edo erdi mailako ziklo bat ez dezu. Ez nik beti esangoet, ofizioa ikasi nula garai baten bezala lanen. Eta gero, bai, hainbat eta hainbat. Garrantzitsua dala, zat guk ikasitea eskolan, baina gero lanen ikastea. Praktikan ikasi nun, praktikatik. Hala izatea. Eta zu nahi hona jo, zen nahi jozu, berez, hola, sukaldaritza potente horiin, edo etxeko sukaldaritza gehiago gustatu ez daizu? Mix bat. Ezin ez baten alde. Ezain ezain gutxi, ez da? Erdibideko zerbait. Azkenian beti bizitzan hola izaten dira, erdibideko gauzak izaten dira ia onenak, ez da? Bai, niretzako bai azken fin. Txirrinta hori kendu eta besteakin ere landu. Hori da, eta batzutan gehiago, eta bestetan gutxio, eta hauen pixka gehiago inberdia. Maionesa biuna daude eta guen dikan. Maionesa bereziteko oinarrizko maionesa betikoa, eta gero gehitu eiek. Hori da. Zeiten dezu, ekiloriakin edo olibakin? Nik ekiloriakin. Vale. Nik iten detena da, ekilorekin normalen, eta olibakin iten det alineatu pixka, ikutu txiki bat ematen diet. Baina gaur zuria ingo dugu. Hor dakazu, birringailua, hor potontzia, bale? Eta ingo una da maionesa bat, eta gero horrei gehituko izki osagaiak, ja txukun jartzeko. Eta ingo deuna da, itxingo dugu hemen, ingo ditugu tortita hauek txukun, eta guantxe gatoz, montaia itea. Maionesare bai ingo dugu, bakizua, hainbestin ditugu, ni usten dut ja dominatzen dezuela, Bueno, ingo deuna oin, eta guantxe gatoz montaia itea. Bueno, launak, dena listo eta dena txukun. Hemen jarritugu 3 geruzak prest, eta guaingoaz hemen indun, zen nasketa erra. Helen hori ibili geha saltza, sopa horietaz itziten, baina hau inda eosteunak, me katxila, marikusi, otarraizka birrindu, maionesa jarri, eta earra indeunan pintxua. Bueno, errezeta, osuretzako zizango zan. Hor sartzea. Hor sartzea alda. Bueno, jarriko jau gainean, bildurri gabe, vale, horaxe.
guain zapaldu pixkat, eta ingo deuna da guain, kaleratu, epa, ze gauza dotore, xamur, eta goxua. Eta gaina ondo elikatzeun horietakoa, Eta bistosoa. Eta bistosu aldi berian. Bueno, guan ingo deuna da, hemen dazkaun opiltxuak atea. Nahiko xamurrak izan dira, bigunak daude. Bat, 3 jarriko ditu. 3 nahiko izango dira. Bestia ontsi probatuko ni. Bilok, zutani jaione. Bueno, horrelaxe. Ingo deuna da, perezil pusketa jarri. Betu, olio virginare bai tanto, batzuk botako eskiot horrela. Tiki. Nola ez, tostatutako behitu pipatxo hauek, horrela ere bai. Eta bukatzeko, aita esaten bezala, la bandera. Horrela xedakau, gaurko, entxaladilla indeuna, berezila, eharra eta konbidatu paregabiakin. Jaione, mi esker retortzeatik, jarraitu marillatunekin hor atope, gu hor jarraituko dugu, zuri jarraitu eta ikasten. Erki. Oso ondo, urren arte, nazunien etorri berriro. Agur lagunak.